Kaixo, ni saiako naiz bidea erakusten. Gero bakoitzak ulertzen saia berra dake. Ez baldin badu ulertzen, bere kontu da. Hemen, Euskadi.eusen dakeu koronavirus berriari buruzko gardentasuna, COVID-19. Euskadin koronavirusen bilakaera buruzko informazioa. Hontan dakeu, azken buletin epidemiologikoa eta beste formato batzuk. Nik bideo bat egin nun erakusten beste formato batzuk honetan zegoen COVID-19ari buruzko datu irekien biztaratzeak. Hemen klikatzen zen duen, eta agertzen ziren datuen biztaratze bat, datu biztaratze bat agertzen zen, segunetan zenbat eta zer, eta, bueno, nire gustora ez zegoen, gauze, ni hortan nahiko exigente izaten naiz ikusten azten ezin hitz egin, baina nahiko egokia zen. Esaten dut, gaur egunin ez dago. Ez dago, ez dakit. Pitzen una da, datuen eguneroko egunetaraziari buruzko oharra. Open Data atarian COVID-19aren datuak biltzeko aldaketa dela eta datuak biztaratzeko prozesua astero eguneratuko da. Badirudi, astero eguneratuko dela, baino gaur egunin ez dago lehen zeuena. Orduan, atzea juten bagea, hemen gaude berriz. Hemen azken buletin epidemiologikoa. Hau da, beste formato batzuk, eta hau da, azken buletina. Buletin honetan, egoera epidemiologikoa, abuztuaren 19koa dago, azkena. Koronavirusaren egoera epidemiologikoa Euskadin. Nortzuk egileak, gero, hemen esaten du, akatzak baldin daude, eta zuzen hori duztela. Eta hemen daude 3 atal egiten dituztenak koronavirusaren egoera epidemiologikoa Euskadi. Aste osoko datuak. Hau da, PCR guztira. Asteko baino gehiago hemen, hau datua benetan hau da, lehenena, orduan astekoa ez da. Astekoa hau izango da. Usten nik. Astira 10-tik 16. Test azkarrak guztira. Hau izango da. Pertsona bakarrak guztira. Nik uste nun pertsona bakarrak izateela. Igual, kartutik guzin zen ditu, baina bakarrak, ez da gizizan egun honek. 8.000 bakarrak. Personas únicas totales. Además, son totales. Personas únicas totales. Argi. Gero hemen dakeu beste bat, PCR dun persona bakarrak. PCR dunak, edo egindakoak, edo hau izango dira asteko datuak. Kasuaren egoera, aste osoko datuak, abuztuaren 10-tik, niztakit, gauza bat esan da, besti ipini eta hoi bai. Gauze politika hemen, koronavirus dibujoak eta oso politika bai. PC dun persona bakarrak 1.000.000 biztanleko PCR dun kopurua. 1.000.000 biztanleko. Asteko datuak oso. PCR kasu positiboak, PCR dun persona bakarrak astekoak oserdire hau. Benetan, ni gelditzen naiz harritute COVID-aren ondorioz hildakoak 3 aste guztia. Eta jakin nahi nukenik benetan COVID-arekin hildien, COVID hori dan, hilazit duena persona hori. Autopsiari eta espaidute egiten. Orduan, nahi zuzmarri ezatak dana. Gero jute etortzea honea eta kasu positibo berriak Euskadin testaren egiaztapen dataren arabera, PCR testak. Hemen aurreko ikusten bezala, nola ala ikusten bezala, zenbat test ditizien akein bertzan, etzan ikusten porcentaie testa indegoak eta zenbazien positibo eta hemen ikusten du
PCR positibo mandakoak bakarrik. Uste dut, grafikoa hau da. Eta hau da, 14 eguneko 100.000 biztanleko inzidentzia metatua Euskadin. Oso politia. Nik jarraitzen nahi naiz pixket estadistikak. Estadistiko persona mat, estadistikak erakusteko, erakusteko ze gertatzen nahi da kopurua ikusite. Kaso, eta ez da ikusten kaso dato egokile denekin, edo ni ez dakit. Alegile. Ni saiatzen nahi naiz eta ez naiz hainbeste argitzen zen nahi den agertzio horrekin. Kasu positibo berriak Euskadin testaren egiaztapen dataren arabera. Hemen daude positiboak. Euskadin testaren egiaztapen dataren arabera. A ver, no va a abrir. Casos positivos nuevos en Euskadi por fecha de validación del test. PCR testak. Por validación del test. Validación del test. Zerdago, testa egin de test horren validazio beste badago, diudinez esaten dut, PCR batek emango hainbeste caso positivo. Casos positivos en Euskadi. En Euskadi, gaina. Bueno, la semana. Ez dakit. Osea, dirutzen zait errezu badala. Zer, ez? Hau da, 14 eguneko 100.000 biztanleko inzidentzia metatua Euskadi. PCR testak. PCR buruz bakarrik, PCR buruz. PCR positibo duna poblazio barrukararen lurralde historikoan. Araban, horidan epinite Araba Gipuzkoa Bizkaia, zenbat nahi du epinite izango ditzeko. Hemen, edades, bueno, aurra jongo naiz, ikusten, hemen, letalitateari buruz, piligarritasuna. Honetaz beti izaten, hemen historia kliniku eta autopsia beharrezko izango dira, hau ziurtatzeko. Hau ziurtatzeko, benetan, hori berdia. Eta autopsia egiten dena jendiek, Italiaren aleman bate bada egiten nahi dena, horretaz eharkitzete YouTube nahi dunek ikusi. Hemen herri-zerri jutea. Herri-zerri. Eta probintziz. Dinez, azkar pasako da, azkar pasatzen duen, herri-zerri gabe. Herri-zerri jutea hauek positibo guztiak Euskadin osasun eremuetan. Eta azkenin, hemen, fallecidos en los hildakoak Euskadiko udalerrietan. Hildakoak. Betu hor, hemen da, azpetien, 101 eta bat. Ez. Lehenengo hori zaizun da, positibo. Hemen, uste zua, hildakoen Euskadiko hilerrietan, udalerrietan, positiboak PCR-ak izango dira, ikustenik. Ez dut esaten zenbat hildako egon dien, o hildako izango dira. Hemen, hilgarritasuna letalidad hori por municipio atatzeko, inberko litzeke, zenbat hildien, guztira, herri hortan, epe baten, zenbate horietatik gen, historiak niko ikusi berko izango litzeke, zergatik egarri, baina positibo emandakoek, osea, COVID hori daukela, eman duen positibo egin zenbat dien hildakoek. Hemen positiboak. 3, osea, 3,6, positibotik gen, 3 hildira. Hau ez da, hilgarritasun, hildakoen, hilgarritasunena. Ez dakit. Zailit ezak, nola ipintzeko ikustia. Hau, nagarri zamarra da. Eta, aurreko hartan hobetu ikustezi. Baina hemen errizka, nik uste, hilgarritasuna ikusteko, COVID-egin hildinak, ia daudela hemen, COVID-ekin, eta hau egin zenperleke bela ez positibo mande bena, positibo, zenperleke hildin guztiak. Hildakoak Euskadi oson eremutan. Hildakoak fallecidos en las zonas de salud de Euskadi. Osea, herrialdeka. Fallecidos, ez fallecido dienez. Hemen hildako kasu positiboak Euskadin heriotza dataren arabera.
Heriotza dataren arabera. Heriotzaren data, hildako kasu positiboak, heriotzaren positibo eman eta 3 egun baino gutxiagoan hildako kasuak Euskadin heriotza dataren arabera. Alegia, positibo eman dutenak eta 60 egun barru hildunak. Hau gertu da benetako ikuskera batetik genuen galekin kontua. Hemen hildeko asko ontzila badakigu, hemen ez da dut. Eta hildeko guzti hauen historia kliniko eta autopsiarik ez dago. Dana egia jasotzen oso baldintzaute. Eta lehen halako orrialde politizan hau neuk eta zeuke atatzea izkena bere kontuk eta bere iritzi bat, eta jagar dugun ez dakit.